Zazpiak bat karta jolasa, 6 urtetik gorakoentzakoa, eta Euskal Herria eta bertako herrialdeak gehiago ezagutu nahi dutenentzako prestatu da. Zazpiak bat izenak dioen bezala. Karta jolas honek 58 karta ditu. 58 karta hauek 7 herrialdeetan banatzen dira, eta herrialde bakoitzean hiriburuak, jaiak, artea edota musika, natura, inauteriak, gastronomia eta kirola gaietako marrazkiak dituzte. Horrez gain, Euskal Herriako beste 6 karta ditugu gai berdinetakoak. Jolasak 3 aldaera proposatzen ditu. Lehenik, memoria jolasa, 6 urtetik gorakoentzat eta 1 eta 20 jokalarien artean jokatzeko. Karta guztiak ikusten diren bezala, mahai gainean, nahastuta buruz bera jarriko ditugu. Ondoren, bikoteak asmatuko ditugu, baina aldez aurretik zehaztu beharko dugu. Gai berdinekoak diren, alegia zenbaki berekoak, edo herrialde berdinekoak diren, alegia kolore berekoak. Kasu honetan, herrialde berdineko bikoteak asmatu beharko ditugu. Beraz, kolore bereko bi karta topatu beharko ditugu. Gaizki. Kolore berekoak, biak gipuzkoarkoak, lehenengo bikotea osatuta. Eta horrela, jokalari bakoitzak, aldituen bikote guztiak topatu beharko ditu. Bigarren aldaera, familia jolasa litzateke, 8 urtetik gorakoentzako eta 2tik 5erako jokalarientzako. Jokalari bakoitzak 7 karta izango ditu, eta helburua familiak osatzea izango da. Familiak lehen bezala, gai berdinekoak izango diren, edo herrialde berdinekoak izango diren adostu behar da. Beraz, kasu honetan, herrialde berdinekoen familiak osatzeari ekingo diogu. Jokalari batek beste bati adibidez. Bizkaiako kiroleko karta ba alduzu? Bai, badaukat. Beraz, asmatu duenez, karta eskura dezake eta eskatzen jarraitu. Bizkaiako gastronomia karta ba alduzu? Ez dauka. Beraz, txandapasa egiteko, karta bat lapurtu eta hurrengoaren txanda izango da orain. Horrela, herrialde bakoitzeko familia guztiak lortzea izango da helburu, beraz, familia gehien osatzen dituen kideak irabaziko du partida. 3. aldaera, talde jokoa litzateke, 10 urtetik gorako kideentzako. 2 talde edo gehiagorentzako. Alde batetik Euskal Herria kartak eta beste aldetik hiriburuen kartak bakarrik erabiliko dira kasu honetan. Karta guztiak buruz bera mahai gainean sakabanatuta jarriko ditugu eta taldeko jokalari batek 2 karta altxatuko ditu. Kasu honetan, 2 kartak hiriburuko karta dira, beraz, txanda pasako da. Aldiz, 2. taldeak hiriburuko karta bat eta Euskal Herria karta bat altxatzen baditu, hiriburuko kartak adierazten duen lurraldean, Euskal Herria kartan agertzen den gaiko ahalik eta elementu gehien esan beharko dituzte taldekide guztiek 10 segundutan. Adibidez, Gipuzkoako naturarekin zerikusia duten elementuak, Txindoki mendia, Oria ibaia, Zumaiako flixa. Zenbat elementu, hainbat puntu lortuko dituzte. 10 puntu lortzen dituen lehen taldeak irabaziko du partida.